Kaixo, egun hon eta ongi etorriak Urdainerri Eskola Gabonetan antolatzen duen jaiari. Egun hon, bai, hemen txegaude goizelerra pasatzeko asmota, gure eskolako artistena narekin gozatzeko. Alaxe da, bai, baina hazi horretik esan behar dugu telefonak itzali behar direla eta jaialdiak irauten duen bitartean isiltasuna mantendu behar dugula. Egia da, abeslari eta antzari bikain hauek benetan eskertuko dute guretzat prestatu dutena, ari-ari jarraitu zaila. Eta nori izango da jaialdiari zera mando dutatela? Eskolako abezbatza astero-astero entzaiatzen egon dira, eta hauek ere erakustera datoz egindako lana. Bi abestiekin datoz, Kukue eta Erleak Lorez Lore. Aurrera abezbatza!